Neu saltzero bat naz, azkenean komunikazio munduan eta komunikazio arloan batez ere dabilen saltzero bat. Eta saltza hori gure kulturan eta gure ohituretan eta oinarritu badaiteke, are hobeto. Nintzen, Euskibegi ikastolan, tximelarren hasi nintzen, haurtzandegian, bai, eta Goiztiria haurtzandegian nahi zuzen, eta gero Euskibegi ikastolara pasa nintzen, Bertoko Galdakoko ikastolara, batxillerra Durangon egin nuen, batxillergoa bera, Ibaizabal ikastolan, eta gero unibertsitatean hasi nintzen. Unibertsitatean hasi nintzen, ondo esan dut, hasi egin nintzelako eta oraindik ez dudalako amaitu. Amaitzea da, baina oraindik bizitzako kontuak diela eta ezin izan dute amaitu, lanean hasi naizelako, daritza munduan lanean ari naizela, eta kazetari ez, baina bai aurkezle. Eta oso pozik gainera, dena esan beharra dago, oso pozik, talde bikaina egokitu zaidalako programa berri honetarako. Batzuk egin dituen ETB-en, eta harinagotik Hamaika Telebistan hasi nintzen. Hamaika Telebistan, urte bete edo eman nuen saiotxo bat, igande gauetan ematen genuen saiotxo bat aurkezten, ETB-en hasi nintzen lanean, Euskal Herriko Pintxo Txapelketa aurkeztu nuen Hondarribin, han eman nituen 4 egun, bertako hotel batean 4 izarretakoa, bikain tratatu ninduten, ETB-en ondo hasteko bidea egia esan. Zeroen programa aurkeztu nuen, Josi Sierrak ondo ezagutzen duen Izaro Iraetarekin gainera, berarekin aurkeztu nuen zuzenean Olentzeroren etorrera, Audio Landarekin eta Izaro berarekin ere, Erregen kabalgata aurkeztu nuen. Ibilbide aurkeztera ditu ninduten, ibilbide larunbat gauetan aurkezten duen saiotxoa da, gaueko 9:30 aldera hasten dena, ibilbide bat proposatzen du saio bakoitzean. Euskal Herria ezagutzeko, Euskal Herria hobeto ezagutzeko, komunikazioa hitzak berak dioen legez, komunikatzeko akzioa da, ez? Eta komunikatzeko hitza behar da, idatzizkoa behar da, prosa behar da, kantua behar da, musika behar da. Azkenean, komunikatzea elkar ulertzea da. Eta elkar ulertzeko komunikatu egin behar gara nahita ez. Beraz, komunikazioa horixe da, ez da bakarrik gaur egun telebistan ikusten duguna, ez da bakarrik irratian edo egunkarian irakurtzen duguna. Komunikazioa askoz gehiago da, ez da. Komunikazioa oraintxe egiten ari naizena da. Zu egiten ari zarena, ni moduko xoxo bat ikusten komunikatzen ari gara, ez da. Dena da komunikazioa, eta bizitzan zuk komunikatzen duzu eta komunikatzen zaituzte. Eta dena da komunikazioa noski. Gustora ibiltzenaz, gustora nabil mundu horretan, nik aukeratutako mundua da gainera, eta zorionez esan dezaket mundu horretan lanean ari naizela. Baina asko daukadanez ikasteko, uste dut, nire xumetasunean, txikitasunean, ahaleginak egiten dituela, ahalik eta hoberen egiteko, baina onartu beharrago asko dagoela ikasteko, eta komunikazio munduan orokorrean denok dugula ikasteko, zuk ikasteko duzu, ark ikasteko dauka, eta nik ere ikasteko daukat, ezta. Bezala, eta nik gainera arrazoi handiagoarekin asko dut ikasteko. Eta komunikazio lanetan, ibilaldian, hemenko Galdakoko 2009 urtean egindako ibilaldian komunikazio ardura honi ibili nintzen, eta horrek gainera esperientzia polita eman zian, gogorra, oso gogorra, baina polita aldi berean. Eta hortik hasi, eta gaur egun egiten duanara, komunikazio munduan ikasten dabilela esan daiteke, beraz, nola ikusten duan nire burua, ikasle moduan.